1821an, errege itsas armada britaniarra naturalista baten bila ari zen. Hego Amerikako kostaldearen kartografia egitera abiatzer zen Beagle bergantinean sartu nahi zuten. Ospetsuenek uko egin zioten gonbitari eta azkenean 22 urteko mediku gazte bat aukeratu zuten. Charles Darwin. Espedizioak 5 urte iraun zuen eta prentsa britaniarrak haien aurkikuntza guztiak argitaratu zituen. Etxera itzuli zirenean, Darwin, ordurako nazio osoan ezaguna, teoria berri bat lantzen hasi zen. Egindako bidaian ohartu zen Ameriketako animaliak Europakoen oso antzekoak zirela, baina ez erabat berdinak. Darwinek uste zuen ingurune desberdinetara egokitzeko prozesuen ondorio izan zitezkela desberdintasun haiek. Ideia iraultzailea zen hura eta Darwinek irakurri zuen zerbaitekin bat zetorren. Thomas Malthus izeneko elizgizon baten testu batekin hain zuzen ere. Malthusen iritziz baliabideak mugatuak dira beti eta beraz, haiek eskuratzeko borroka saietxezina gertatzen da. Borroko horretan aurrera egiten dutenek soilik bizirango dute eta horren bestez ondorengoak izango dituzte. Darwinek ideia hura birformulatu zuen, pentsatu zuen behar bada ingurunera hobeto egokitutako gaitasunak zituzten animaliek gainerakoek baino aukera gehiago zituztela bizirauteko. Eta bizirautea lortzen zutenek gaitasun horiek helarazten zizkietela haien kumei. Fenomenoari izen jarri zion, hautespen naturala. Oraindik asko falta zen genetikaren arloa deskubritzeko, nola saldu orduan bereizgarriaien herentzia. Darwinen aburuz, gemula izeneko zerbait zegoen horren atzean. Hau da, arren eta hemen organo sexualetan agertzen diren zelula batzuk eta behin konbinatuta ondorengoengana iristen direnak. Esate baterako animalia batek lepoluzea behar badu hosto altuak jateko, lepoluzeko gemulak sortuko ditu eta kumeei helduko zaizkiek gero. Ideia etzen erabat berria, izan ere pangenesi izeneko antzinako teoria greziar baten eguneratzea zen. Gaur egun badakigu herentzia genetikoaren funtzionamendua beste badela. Saskibaloian asko arituta ere, ez dakiezu zeure ondorengoei kirol horretarako bereizgarri egokiak helaraziko. Aldaketa genetikoak askoz ere motelagoak eta sotilagoak dira. Akats hori gora bera, Darwinek ordura arteko ezagutza guztia hankaz gora jarriko zuen ideia baten oinarriak finkatu zituen. Lurreko izaki guztiak aireak garela.